dauzkan. Aulak ditu, baina ez gehiago. Ia, desfibriladorea. Bat biru! Bat biru! Bat biru! Bat biru! Euskara, ondo zaude? Zer pasa zaizu? Jendeak ez nau erabiltzen, baina eskerrik asko, salbatu nauzue. Lasai, betikoko komunitate, ikasle, irakasle eta familia esker izan da, beraien konpromisoari esker. Guztion konpromisoari esker, salbatu nauzue. Eskerrik asko, egin ezagun denok bat.